Italian, Roma eta Napoles arten, hegoalde xamarre, eta etorri nintzen, ba, zuzenbideko hirugarren maila egitea. Bartzelonan bizi naiz, bueno, Bartzelonan doko hori txiki baten, Torreias de Llobregat izen hau, eta hortxe, ba, etortzen nian herri honetan dudan zaitea, eta nengo neska gota dut, da, nintzen, kanbio da erifika behar nula, eta hori etorri nintzen. Krian nago, Budapesten guztu, eta etorri nintzen honea iraien, bat duera asun guztetzak izten, eta Gabonetan bueltatu nintzen Tolosa, eta erabaki nun luzatu nahi nula. Eta hoi, ba, lortu nun, eta dut hemen nago praktiketan. Ba, nik ikasi nun nintzuten gintza, Barcelonan, eta bukatu nun karrer zein, hasi que bukatu nun hemen, Australian, nago Sydney kanpo alden, oper bezala lanen, oantxe. Ni mixo pinen nago, Sueziako herri baten, ingenieritza informatiko ikasten naiz eta hirugarren urtean bat etorri nintzen honea masterra egitea. Abuztu bukaeran eta kursoa bukatu arte nagoen. Ba, banekin enitzala jungo karnabaleta ezer, eta orduan ja posetxia hartuta neukan. Baina, bueno, kasualia ez hemen juntatu ia Andaluz kuadrilla batzuk bastanteko martxa auketenak. Eta, bueno, pues uste tabernan maten ez dakitzen montatu guela mozorrotuta jupeko, eta, bueno, Tolosan ez ditut biziko, baina, bueno, behintzat parrandatxon bat karnabaletako agotako. Ostra, ni azkenen, baina otan izalea da ez, utero txarrenak irarte izan da ez, da urduan, oan ja interneten da ikuste ikuten eratarin da inoterizako abesti, eta bombero bat egun txarrenak zedeak, tabestiak, buah, ja, tripa guetan bat egin zituzka. Aiatu nahiz, eban, jo, ba, bioia behiratzen oso garesti daude, gero gainean praktika, ba, kau, azte bete ezin eta hartu gola, baina, baina, ba, saiatu nahiz dira bat. Ba, Bartzelonan neola iagartu nitu inauterik, eta han baizala putada bat, ze galtzen ditu nahi nintzatezan azterketan euskalako, ez Australian nolako. Asi que, bueno, oain ez da ingoestako. Ba, konpitzatzeko jorra gata barko, baina ezak izan goten. Ba, netzako ez da aste berezi bat izango, ez dut uste behintzat. Normal, lanak izango ditutideko, klaseta juten eta beti bezala. Ba, kristonin bidea mateit. Gaina beti izan izela ostegun gizenen ja haumurte ateatzeko itakoa. Ba, bueno, pues hoi inbiditan. Ta gaina entzutitutela jendea zertaz mozorratuta ateakoa, eta hola, eta ikusteko gokin, eta hola. Baina, bueno, ja, azkenen ja iraietik etorri nintzanetik handia banekin enitzala izango urtengo inauteri dan. Baina, bueno, guain jakinda hemen zehose antolatuko ala, ba, bueno, ba, haipesteko inbidia ere ez dito maten. Aurten, ba, ez dakit, digo, abert nola hartzeten, oin jasu izten egin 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 zela jungo, orduan, abert depresioan eta tamainoan arabera izako da. Guain, ondo, baina, una iristearen hor ostegun ditzen da hor lagunak hor guatxapetikan, venga, nuz gehiagoa, ez dakitzea, gero argazkitola da niemen. Ni guzti txila bajantzuko dela eta kalea dago niztela hola. Italiano batekin da, frantxez batekin dala da pantalla, venga, venga, oso guzti da hor, txupina zabotako txen, zerbait ingo ez. Ez, beti emateu pena, oza, Tolosako inauteri dia, esan, txaran gantzatzen pena, baina, bueno, best urte baten, horrema urtean igual. Bueno, ba, goizu, ba, disfrutatzeko inauterik, urtean aztetxo bat besteik ez tali izaten, eta, bueno, ba, ber, beste urtetan ez bezala, aurten egualdi laguntzi izan. Ba, bueno, oso ondo pasa, juerga txukunak bota, eta ondo ibili. Ba, ondo pasatzeko eta gara hori egite horrela, inbidia beste ere ez dut pasako. ondo pasa, pasatu gabe. Nik ez dintetela gabe.